Kaixo, arratsaldeon. Hementxe gaituzue, zai zaudete ezta? Oraintxe hasiko gea. Gaur, Irene Arraratz izango dugu gurekin. Euskarazko hizkera sexista, baita nahi gabe ere, izenburua jarri diogun hitzaldia emateko. Hitzaldi hau Gasteizko Jabetze Feministarako Eskolak antolatu du, beraz, eskerrik asko eskolari hitzaldia antolatzearren, eta hemen egoteko aukera ematearren. Eta, hasi aurretik pare bat ohar. Batetik, zuen ekarpenak edo galderak edo iruzkinak nahi badituzue, YouTube bidez eta zaudetenez, WhatsApp telefono zenbaki bat jarri dugu, Telegram bidez ere egin dezakezue, eta, horra bidali zuen ekarpenak edo galderak, bai? Eta gero guk, hemendik botako ditugu. Telefono zenbaki hauxe da. Apuntatu, gero errepikatuko dut alare, 600 7 1 2. Berriz esango dizuet, 600 7 1 2. Eta, beste alde batetik, zeinu hizkuntzako interpreteak izango ditugu, gurekin, hor lokitxo batean ikusten dituzu, ezta? Haiek Ainitze eta Sheila dira. Eskerrik asko, bioi. Eta, hasiko gara. Aurrena, sarrera txiki bat egingo dut, gero ja Ireneri bidea zabaltzeko. Gaurko gaia, hitzaldiaren izenburua, euskarazko hizkera sexista, baita nahi gabe ere. Hortxe dauzkegu, hizkuntza, sexismoa, bai, hainbat, bi gai, hortxe. Eta horren harira, edo, ez hain harira, baina, azken aldian, kontrolatuko zineten, ugaritzen ari direla euskalgintza eta feminismoa uztartzeko saiakerak. Liburu pare bat edo atera dira. Zergatik? Urdurinago, barkatu, Venga, jarraituko dut. Zergatik, ez? Euskalgintza eta feminismoa uztartu. Botere harremanez eraikitako gizarte hontan, botere harremanen alde beltzean egoteko edo alde izkutuan egoteko bi modu direlako, euskalduna eta emakumea izatea. Hau da, emakume euskaldunak zapalketa bikoitza jasaten du, emakumea izate hutsagatik eta euskaldun izate hutsagatik. Eta gero, eukiditzakeen beste zapalkuntzak albo batera utziko ditugu gaur. Eta, subjektu hori zeharkatzen duten zapalketak euskerak eta emakume izateak berak eragiten dituenez, euskalgintzak feminismoari ekar diezaiokenaz eta feminismoak euskalgintzari ekar diezaiokenaz, pentsatzen hasi gara. Asko, diskurtso berrien beharare badagolako. Gaurkoan baina, euskalgintzari heldu horrez, euskerari berari helduko diogu. Bai, tresna horri, hizkuntzari berari. Eta, azken finean, hizkuntzak gizartearen isla omen dira, eta ez dago arrazoirik pentsatzeko euskerak matxismorik edo sexismorik ez duela pentsatzeko. Igual, behar bada, hiztune romantikoenek esango dute ez, euskera ez dela sexista edo euskeraren erabilera ez dela sexista, gainera genero markarik ere ez duela, orduan, adibidez, frantsesak eta gaztelaniak baduten bezala, eta beraz, gure hizkuntza feminista edo matriarkala ere badala esango dute batzuek, ez balizko matriarkatu horri aipamena inez. Baina, matriarkatuaren frogarik ere ez dagoenez, eta gure gizartea tamalez feminista ez denez, gure hizkuntzan ere topatuko ditugu, matxismo horren zertzeladak, zantzuak, edo dena delakoak. Baliteke, dana dela, gaztelaniaz adibidez, nahiko errez ikusten dugu, maskulino generiko horrekin, nahiko errez ikusten dira, identifikatzen ditugu sexismoaren zantzu horiek, baina euskeran igual ez zaigu hain erreza egingo,
Eta horregatik, ekarri dugu gaur, Irene Arraratz, eta berak erakutsiko digu, nola elementu horiek identifikatzen. Eta nor da Irene Arraratz? Hementxe dugu, gurekin. Irene Arraratz, Hernanikoa da. Bera Euskaldunon egunkarian hasi zen lanean, hasieran zuzentzaile eta itzultzaile lanetan hasi zen, baina gero euskara arduradun izendatu zuten. Gero, zoritxarrez eta guztio dakigun bezala, Euskaldun egunkaria indarrez itxi zuten, baina, beste egunkari bat loratu zen hor, eta berria, gaur egun ezagutzen dugun berria egunkaria, hor jarraitu zuen lanean, euskara arduradun baita ere, eta hortxe dabil, eta besteak beste, berriaren estilo liburua egiten parte hartu zuen, berak. Beste alde batetik, euskaltzain urgazlea do, da, 2018tik, eta, beste argitalpen batzuk ere badauzka, eta, duela gutxi, itzuli du, feminismoaren testuetan bintzen mugarritako bat den Simone de Beauvoirren bigarren sexua. Ez, orduan, argi ikusten da, Ireneren ibilbidea, hizkuntzak eta, feminismoak ere markatu dutela. Eta, Irene, kaixo? Atzaldeon, alaitz, atzaldeon denoi. Zer moduz, ondo? Ondo, hemen, oso urruti eta aldi berean, gertu egon nahian. Eta, eskerrak eman nahi dizkiet jabetze feministako eskolako lagun guztioi eta zeuri ere, eta zeinu hizkuntzako Ainizeri eta Sheilari, gonbidatzeagatik eta nerekin egoteagatik gaur arratzaldean. Eta noski, ez dakit, ziberespazioaz beste aldean dauden guztiei ere, ongi etorri eta eskerrik asko. Hori da, eskerrik asko, bai. Irene, ingo dizut, egin daitekeen galderarik eta oinarrizkoena gaia hau izan da. Euskara sexista dela esan dezakegu, edo erabilera sexista? Zuk oso ondo esan dezun bezala, hizkuntzak gizarteen isla dira neurri batean, eta nolako ideologia da nagusi gizarte batean, horren araberako hizkuntza edo hizkera erabiliko da. Hizkuntzak, hola, berez ez dira ezerre, esan nahi dut, beti hizkuntzak mamitzen dira diskursoetan, oain hitz egiten ari garen bezala, edo ez dira gauza abstraktuak hor ez dakizen limbotan daudenak. Benetan existitzen direnak dira, hori, diskursoak, kaoskoak edo idatzizkoak berdintzait. Eta hor, agintzen duena benetan erabilera da. Orduan, horregatik, euskarazko hizkera sexista jarri dugu, eta ez euskara sexista, edo hizkuntza sexista, edo lako zeozer. Zeren, erabilerak izan litezke sexistak. Eta askotan izaten dira, eta batzutan, baita nahi gabe ere. Guk nahi ez dugula itzurtzen zaizkigu gauza batzuk. Azkenian, ideologiaren eta hizkuntzaren artean badago lotura estu bat. Eta badago interakzioa ere. Esan nahi dut. Nola pentsa, ala mintza, esan genezake. Eta iruditzen zait, oso inozoa izango litzatekela pentsatzia hizkuntza aldatuta edo hizkera aldatuta errealitatea aldatuko dugula, erabat, hori ez da gertatzen. Baina bere eragintxoa badu, bai noski, eta hain zuzen horregatik oihartzun publikoa dutenek edo jendaurrean ari zen direnak, horregatik badaukate erantzunkizuna eta badagokile hizkera eta hizkuntza alde horretatik ere zaintzea eta ez hitz egitea, ez dakit nola nahi, ez esango izunik, komunikabideetan esate baterako gauza hauek zaindu behar dira, administrazioan zaindu behar dira, eta noski bizitza pribatuan ere zaintzekoak dira, baina jendaurrean aritzen danak are arrazoi gehiagorekin behar du pixka bat zaindu edo, ez? Gainera,
ez da anekdotan geratu eta bertan goxo egiteko esparrua nere ustez, baizik eta, bueno, benetan pentsatzen bali badugu badula garrantzia eta nere ustez badu, anekdotatik harago inbeharko genuke, saiakeratxo bat, gure hizkera edo zaindu eta ahalik eta egokiena izan dadin, ez? Horregatik hortxe jarri dut anekdotarik ez, ikuspegi oso bat. Esate baterako, zuk esan dezun bezala, berrian aritzen naiz, hau da, egunkari generalista batean, ezta? Eta orduan guk, kazetariok eta gainerako langileok, zaindu behar dugu hizkera bat etor dadin gure hildo editorialarekin, esate baterako, ezta? Adibide dexente ekarri ditut gaur, gure solasaldi honetarako, eta bai aipatu nahi dut denak, uste denak direla berriako adibideak. Horrek esan nahi du, ez du esan nahi oso gaizki egiten ditugunik gauza, baizik, eta, nahiko erne egoten garela, gaizki ere egiten ditugu, baina askotan konturatu itegea, beste batzutan, ez? Eta hortarako zorionez, irakurleak erne egoten dira eta gogorarazten dizute, bida, hau da, edo hau, ez dago hanka sartu dezue eta hori estimatzen da. Baina gu geu, saiatzen gara, erne egoten eta olakoak harrapatzen, batez ere, argitaratu baino lehenago. Ez dugu beti lortzen, baina gutxienez, a posteriori gogoeta bat egitea ere ez da txarra. Eta, ejemplo bat ekarri dizuet. Gure testu batekoa. Hor, ikusten bali maduzue, hirugarren lerroan, gizakiaren jendarteak sortu egiturentzat larriago zaio. Testua iparraldean idatzia zan, gizakiaren jendartea. Lehen esan dut, ez? Anekdotan erortzea gai hauetan, badela arrisku bat, ez? Eta bakizute, nola azkeneko urtetan, badira, ez dakit, 15 urte edo izango dira, ez dira engutxi 20 igual, asko zabaldu dela gizarte hitza baztertzekoa den iritzia eta hobe dela jendarte hitza erabiltzea. Ni oso konbentzituta nago egia esateko, usteet gizarte hitza erabiltzeak ez daukala ezer txarrik, non eta ez diogun etimologiari bidatzen, eta klaro, etimologiari bidatzen hasten bali magea, eta zorroztasun berarekin igual konturatuko gara gauza asko esan ere ezin ditugula egin. Adibide hau ekarri dut, atentzio emantzigulako, ez? Norbaitek ulertarazi zion edo pentsarazi zion kazetariari gizarte ezintzula erabili eta jendarte erabiltzula, baina gero gizakiaren jendarte jarri zuen, eta, klaro, gizarte hitzak bekaturik balimadu, gizakiak bekatu bera izango du. Niretzat ez da bekatu, guk berrian erabiltzen dugu gizarte lasai asko. Baina esan nahi dut, gai hauetan ez dala batere komeni, eta batzutan erreserba daukat ala jokatzen dugula, aizu, oain esan dute, ez dakize hitz ez dala erabili behar, ez, eta ze jarri behar da, beste hau, zein, bale, eta iten dugu alako aldaketa kosmetiko bat, anekdotiko bat, eta horretan bertan goxo eginda, konforme geratzen garela. Eta iruditzen zait, hizkera sexistari buruz hitz egiten dugunean merezi duela pixka bat sakonago jotzea eta halako anekdotetan ez geratzea. Batez ere helduleko gutxikoak bali madira, hori, gizarte ezin bali madugu erabili, giza eskubideak ere ez, eta gizarte langile ere ez, eta gizarte eragileak ere ez, eta orduan, gauzak
ondo pentsatu behar dira, baina saiatu nire ustez anekdotan ez geratzen. Orduan, Sexismoa non topa dezakegu orduan euskeraren erabileran edo euskera bertan edo... bai, bueno, zuk lehen aipatu dezu, ez? Maskulino generikorik ez daukagunez, nahiko zabaldua dagola, euskeraz ez dagola arrisku handirik, hizkera sexista erabiltzeko. Eta egia da, maskulino generikorik gabeko hizkuntzetan, lasaitasun pixka bat sentitzen dugula. Nik nire esperientzia personalagatik esango nuke askoz ere erosoagoa zaidala gaztelaniatik euskerara itzultzea esate baterako, ez duzulako ibili behar borroketan nola emango ote dut maskulino generikoan erori gabe edo, eta euskeratik gaztelaniara itzultzen dudanean, hori bada kezka iturri eta bada burua uste bat. Zaindu nahi bali emadezu eta ez badezu egin nahi los alumnos ez dakiz zer eta dakiz zer. Orduan, egia da, maskulino generikorik ez izatea, badala pauso bat. Hor badago lan bat, García Meseguerrek egindako aspaldi, lenguaje y discriminación sexual, eta liburu horretan, ikertzaile horrek aztertuzun hizkuntza bakoitzaren zama sexista edo. Eta hementxe dauzkat gaztelaniaren zama sexista 80% zala esaten zuen, frantsesarena 40%, eta euskerarena 5% esaten zuen. Osea, ikusten dezun bezala, aldea oso handia da. Orduan, egia da, alde horretatik, nahiko lasaitasuna badaukagula euskaldunok. Horrek esan nahi du, gure sisteman, osea, fabrikatik datorkigun hizkuntzan, ez dagoela bat ere sexismoak ez dula arrastorik utzi edo, ez. Eta esango diazutetan, nun dago, orduan, zamoldetan, adjetiboetan, azken batean, gauza horiek guztiek mundua ikusteko modu bat islatzen dute, mundu ikuskera badago. Eta orduan olakoetan ikusten da. Neri asko gustatzen zai, beti erabiltzen dut ejemplo bat, eta da gizon portatu. Uste dut nahiko esamolde ezaguna dela, gizon portatu. Eta zer esan nahi du? Hitzez-hitz bestan da, zer esan nahi duen, baina irudiz zer esan nahi du, behar dan bezala portatu, behar dan bezalakoa izan, ez dakit, ezin da, patriarkatua ezin da, laburrago adierazi. Ustez, oso esamolde sexista da, biztan denez, eta patriarkala, identifikatzen du. Behar dan bezalako guztia, gizontasunarekin eta gizonen jokaerarekin, ez da? Joño, ez dago, bi hitz izateko nahiko kondensatuta dago, Eta hori da, adibide bat, baina badaude beste asko. Bat nagusi dela esateko, ez daki, jaunda jabe esate baterako, ez da. Olakoetan ikusten da, fabrikatik, nola bit esateko, fabrikatik iritsi zaigun euskera hortan eginak dauden egiturak, eginak dauden esamoldeak, eta hor ikusten da. Adibide bat jarriko dut, ja gaur egun pixka bat zarrunoa da, baina adjetiboetan esate baterako, bulartxu, usadioan, gizon bat bulartxua zala esaten zanean, esan nahi zan, ausarta zala, balientia, kementxua, eta emakume bati buruz, bulartxua zala esaten zanean, esan nahi izaten zan, bularra handikoa zala, alegia, titi handia zala. Orduan, karo, esatea, guk ez daukagu maskulino generikorik egia da, baina horrek esan nahi du euskera hizkuntza zerutiar bat dala, sexismoaren arrastorik gabea? Ez, euskaldunok ez gara aingeruak. Orduan,
Dena dela, claro, hizkuntzak bentaja asko dazkate, eta bada, erabat aldatuz doazela, eta hiztunak agintzen dutela hizkuntzan, eta hiztunek hartzen dituzte moldeak, baztertzen dituzte batzuk, beste batzuk erabiltzen segitzen dute, asmatzen dituzte berriak. Orduan, bueno, fabrikatik egina datorkiguna ez da kondena bat. Gure esku dago, gure hizkuntzaren erabilera sexista egitea, edo ez. Esan nahi dut, ez dago. Gaztelania dunek, gaztelania zailago dago, zer egiten duten maskulino generiko horrekin, pues bikoizketa erabiltzen dute askotan, los alumnas, eta ez dakizar, guk ikasleak esaten dugu, eta pake santua. Pake santua. Hemen txedakazute adibide bat, berrian behin erabilitakoa. Txapeldun handia da atutxa eta gizon portatu da. La esateko oso ondo egin dula. Orduan, nun dago sexismoa euskeran edo? Bueno, pues hortxe dakazute adibidetxo bat. Ezta? Hemen dakazute beste adibide bat. Beste hitz bat, hor azpimarratua agertzen dana. Emagaldu. Nahiko gogorra egiten da, gaur egun zaharkitua ere geratu da, baina biztan denez oso kutsu moralista handiko hitza da, guk esate baterako, berrian, eta uste euskal prensan oro har, eta inork ez lukela erabiliko hori gaur egun, baizik eta prostituta edo hitz neutroago bat, eta kitxo. Baina hitzak kargatuta daude konnotazioz eta batzutan pentsaera eta, bueno, kutsu moralista ere izan dezakete, bueno. Orduan hori esate baterako, hizkera neutro batean prostituta jarrita, nahikoa litzateke ez da. Beste zera bat, nahiko nabarmena, euskera zere baditugula olako arazoak. Hau da, titulo bada, oain dela urte batzutakoa, tenis txapelketa bazan, eta emakumezkot tenislari bati buruz, aritzeko maisuetan maisuena. Claro, itzjokoa zeon, zera, txapelketa Masters izeneko txapelketa zan. Hori irabazila zan tenislari ura. Orduan, klaro, maisuetan maisuena zilegi da emakume bati buruz ari garela. Tradizioan, oain arte, maisu esan zaie gizonei eta emakumei maestra bakizute. Orduan, zer egin behar dugu? Olakoetan egin behar dugu, beida, emakume bada, baina maisu bada tenisean. Edo Virginia Woolf, esate baterako, Virginia Woolf zeak, liburuak zer dira, literaturako maisu lanak? Edo zer egin behar dugu? Asmatu beste kategoria bat, batzuk egiten dutenik ikusi izan dut. Maistra lana eta hola. Neri horrek beldur pixka bat ematen dit, esan godet garbi. Zergatik, ezote dugun bi liga sortuko, maisulanena eta maistralanena. Nik hasi nahiago dut, esan, hori, Virginia Woolfen, ez dakit, Farorantz edo beste edozein liburu, maisulan bat izan zala. Eta igual, hizkuntzaren zaintzaileren batek esango din, maisuak gizona bakarrik dira. Bueno, eta igogailuak jeisteko ere erabiltzen dira, ez dakit. Eta igogailu izena dakate, eta ez igo jeitsi gailuak. Ez dakit. Bueno, gauza hauek ez da baidagarriak dira, noski, gu esate baterako, lehen aipatu dut janda jabe,
testu informaletan eta hola, ja ausartu gara jaun da jaberen aldaera bat erabiltzen, eta behi da, hemen, esate baterako, hirugarren lerroan, emakumeak aste nagusiko andre eta jabe izango dira. Berritu dugu tradiziotik datorkigun esamolde bat, eta nola emakumei buruz hitz egiteko zen, pues, holaxe jarri genuen behin. Oso testu informala zan, ez dakit nongo jaiei buruzkoa, eta ausartu ginen. Ez zan beharrezkoa, igual bestera batera adieraziteken. Normalena izaten da olakoetan, izan da nagusi izan da, eta jazta, eta horrela ez duzu sexua sartzen tartean, baina hemen genuen aste nagusiko. Eta orduan, emakumeak aste nagusiko nagusi izango dira, eta orduan, baina ausartu ginen, aldaketa hori egiten, tradizioko esamolde batean, baina, nik uste 21. mendeko irakurleak irakurtzen du, eta batzuk ohartu eretzian egingo, beste batzuk begi honez ikusiko zutela, esango nukenik. Oiek dira, ejemplo batzuk, ez? Egia da, gero, euskeraz, gauza batzuk egiten ditugu tradizioarekin bat, eta beste batzutan sartzen ditugu igual erderaren interferentziak eta holako gauzak, ez? Eta hori ere oso bitxia da, oso fenomeno bitxia da. Esate baterako hitzelkartuetan badakizute, guk euskaldunok esaten dugu gizon emakumeak, edo erregerreginak, edo anai arrebak, asko jokatzen dugu zeekin, bikoteekin, ezta? Edo senarremazteak, matrimonioa esateko, osea, bilak juntatzen ditugu eta holaxe botatzen ditugu. Alde horretatik, euskera oso feminista da, ze bilak jartzen ditu batera, ezta? Oso feminista da, ez dakit, ez dago itxu, errealidadearen aurrean itxu, ezta? Baina gaur egun, euskeraren, ez dakit desgasteagatik edo esan dezagun igaduragatik, batzutan, gaizki adierazten ditugu lako gauzak. Gogora etortzen zait tipikoa da, gaur egun askotan zabaltzen nahi da, esan beharrean gurasoak, seguru zuek ere aituko zenuten, aitak esateko, eta igual ez du esan nahi bi gizon bilak aita direnak, baizik eta emakume bat eta gizon bat gurasoak direnak. Orduan, euskeraz batzutan zama sexista edo sartzen da gaztelaniaren interferentziatik. Hori ere gertatzen zaigu, gero ikusiko ditugu adibide batzuk, baina esate baterako reyes, los reyes de católicos, eman dezagun, ezta? Kao, castellanos daukate generik maskulino hori, hor daude gizon bat eta emakume bat, ni dakidala, Isabel eta Fernando, ezta? Eta euskeraz hori nola izaten da? Erregina katolikoak. Eta batzutan, erderaren interferentziagatik, bikotea erabili beharrean, bikote horrek ikustarazten du hor gizon badagola eta emakume badagola, erderaren interferentziagatik igual ikusten dugu errege katolikoak. Claro, hori gaizki dago euskeraz, eta gainera gaizki egoteaz gain, badu zera kutsu sexista bat berez euskerak ez daukana. Gero beste gai bat, bada itanoa. Bai, horri buruz galdetu behar nizun. Bai, karo, itanoan, bereizketa bat badago, eta ka hori, hasteko, eta gero gizonek emakumei, hau da, bereizketak, sexuaren araberako bereizketak,
egiten dira. Bai, baina, bueno, bereizketa egiten da, baina karga txarrik ez bali madu, nik ez diot ikusten problemik. Imaginatu alaitz, guain noka hariko bagina, ez genuke ez batak bestea mespretsatuko, edo ez legoke karga txarrik edo gaitzesgarririk gure itanoan. Justo orain, desegokia litzateke, bueno, elkarrekin ari gara bai, baina jende askorentzat ari gara. Eta ordun ez da egokia gu hain elkarri beste inorez balego bezala itanoan hastea. Nik itanoari ikusten diodan arazo bakarra horixe da. Foro handietan binakako komunikazioa ez baizik jende askoren arteko komunikazioa danean, ikastea, baina gizonak eta emakumeak eta sartzen diranez, nik lekuz kanpo ikusten dut, baina bestela nik itanoari ez diot inolako arazorik ikusten, zeren ez dago itano ona eta itano txarra, ona gizonana eta emakumeena txarra, ez, bilak igualak dira, eta sexuaren arabera diferentzia egiten da, bai, baina ez diot ikusten arazorik horri berez. Ez baita dauka inolako konotazio txarrik. Bueno, lagun arteko registro bada, eta konfiantza edo adierazten du, edo konfiantza edo desafioa ere izan liteke batzutan egitea norbaiti. Baina lagun erregistro kontu bada, ez dago toka eta nokaren artean, ez dago inolako kargarik edo sexistarik edo nik ez diotik inolako problemik ikusten. Hori bai, eskatzen du, itanoa erabili behar da, hori, egoera komunikatiboa kortarako bidea ematen dunean. Jendaurreko hitzaldi batean, lekuz kanpo egongo litzateke, noski. Baina hori da problema. Behin, ikusi izan dira zank, ez dakit, NK modukoak zuei hitz egiteko. Bai. Ez bata ez beste, karo. Bai, hori egia da, arrazoi dezu. Bai, Olariaga, sortzaile zoragarriak, eta bai Zaldieroak, eta Zaldieroa ere sortzaile zoragarria da. Bilak maiteak ditut nik bintzat, oso komikilari onak eta sortzaileak, edo ez dakit nola definitu, komikilari iritzen zait txiki geratzen zaiela. Bueno, hoixe asmatu dute, nik ez dakitzen okurritu zitzaion lehenago, baina bilak erabiltzen dituzte, eta nik uste earki asmatua da, hola, ez? Dunk eta olakoak. Guazemank, eta bai, eta nik uste politak direla, jostagarriak direla, jende guztiarentzako balio dutela, eta horrek demostratzen du, hoixe, sensibilidade pixka bat izan ezkeo, eta hizkuntzarekin jostatzeko gogo pixka bat, baina errespetuarekin, errespetuz bai jendiarekin, eta bai hizkuntzarekin, nik uste oso gauza politiak egin daitezkela, eta hori da adibide bat, bai, dudik gabe. Eta gero, gero euskeraz esaten da genero gramatikalik ez dagoela, eta egia da, baina hitz markatuak badaude, esan nahi dut, por ejemplo, tuntuna neski bakarrik esaten zaigu. Gizon bati ez zaio tuntuna esaten. Horrek esan nahi du hori sexista denik, ez zait iruditzen, ze beraientzako ere magina bat hitz daude tonto esateko, osea, tonto bera, eta ergela, zozoa, inozoa, eta hor sekulako errotolika, esan nahi dut, hitz batzuk markatuak daude, gaixoa eta gizajo bezala, emakumeak ez gea gizajoak, baina
baina ez dago nik horreztet ikusten inolako Mhm. problemik. Gero, gaztelaniatik badago, batzutan joera ekartzeko femeninoa, hoi neska bati buruz ari garela, emakume bati buruz ari garela, hori psikologa da, psikologa, olako importazio batzuk egiten ditugu, eta, klaro, erregistro formalean bintzat ez genuk egin beharko, hori psikologoa da, eta kitxo. Eta gero kuriosoa da, baina gaztelaniazko hizkera ez sexistaren mekanismo batzuk ekartzen ari gara gurera, inolako premiari gabe, ez dakit fijatu zeaten. Batzutan, igual, claro, gaztelaniaz niños y niñas edo ez esateagatik, pues orduan batzutan la infancia, ez da? La infancia, no sé qué. Eta orduan, interferentziaz, gero ikusten dituzu euskarazko testuetan, haurtzaroak auta bestea, eta esatezu, haurtzaroa berez, aroa da, denbora, ez da, umetako garaia, ez umeak berak, baizik eta umetako garaia. Eta orduan, klaro, esatezu, urtzaroak sufritzen du ez dakiz zer, eta esatezu, hemen esan nahi du aurrek. Eta beste interferentzia bat, niri, amorrazio berezia ematen diana da, persona hitzaren ugaritasun ikaragarria. Hor jarri dizuet adibide bat, beka jaso duten personak. Edo, ez dakit, edo atxilotuak izan diren lagunak. Eta, atxilotuak izan diren personak dira atxilotuak. Claro, gaztelaniaz, los detenidos esaten bali maute, o los becarios, claro, esaten dute, los becarios y las becarias. Orduan, bikoiztu inberdet, el becariado oaindikan ez dut asmatu, uste dut. Orduan, claro, horako gauza dazkate ez, baina euskera, eta batzutan interferentziaz, euskera zera azten gea, erderarentzat balio duten mekanismoak geurera ekartzen esate izut premiari gabe, ustez. Ze beka jaso dutenak esan da nahikoa da, persona jarri beharrik ez dago, guk ez daukagu problema hori. Eta, bekadun ere badaukagu, euskerak dauka oso sintesi zea, ez? Jendeak uste baino handiagoa. Eta orduan, badaude gauza batzuk, batzutan gaztelaniatik importatzen ditugu arazo batzuk gureak ez direnak. Berez? Bai. Beida, hemen txedakazute adibide bat, Espainiako erregeek lehen esan dizu dana. Claro, eta gero marrazkian ikusten da gizon bat eta emakume bat. Hau aspaldikoa da, Espainian Juan Carlos eta Sofia izeneko oiek erreginak zirenekoa da. Baina Espainiako erregeek, los reyes. Bai. Hemen gauza bera gertatzen zen, hemen errege katolikoen ez dakiz zer. Pues jarri behar genuen, erregina katolikoen. Hauxe da, haurtzaro, lehen aipatu dizudan haurtzaro horren adibide bat, ezta? Hortxe da kasute, letra etzanez, haurtzaroarekiko violentzia sexualaren sekretua hausten izeneko jardunaldiak. Claro, izango zen, violencia contra la infancia, holako zozer, contra la infancia, igual castellanos, igual zentzua dauka, baina haurtzaroarekiko violentzia ez da baizik eta aurren kontrako violentzia. Bai. Baina, dena dela, horiek dira euskeratik, teorian, euskeraren sistematik kanpo dauden gauza batzuk, baina berden dio, euskeran gaur egun ja gure testuetan eta gertzen dira. Eta beste batzuk dira berezkoak euskerazkoak. Hemen, esate baterako, tipikoa da gizon bukaera, ezta? Plaza gizon. Bersozaleak eta direnak, deixente erabilitako hitza dela, iruditzen zait. Halako oso plaza gizon ona dator, eta ez dakiz zer, eta zenbat aldiz
entzun dezue, plazandre, bersolari bati buruz, edo, bueno, berdin zaiten, bersolarien adibidea jartzen dut, iruditzen zaidalako desente erabiltzen dela, baina emakumei buruz, oaintxe, zera, bastakit, Maialen Lujanbio. Zenek ez lukez zango, plazan oso ondo moldatzen dela, eta bikaina dela, eta sekulako esperientzia dula. Eta zenbat aldiz erabiltzen da plazandre. Ez da erabiltzen, ez. Ez da erabiltzen, nik begiratu dut, eta egunkariaren hemerotekan begiratu dut, berriarenean, ibili naiz hor Googleen, eta erabiltzen danean, beti erabiltzen da, Donostian badago talde bat, talde feminista bat, plazandreok izenekoa, eta aspaldi asmatu zuten, beraien asmakizuna izango da, hitza ondo asmatua eta eharki, eta alata guztiz ere ez da lortu gero bastakit, hori, periodikoan edo normal zabaltzea, alako Maialen Lujanbio plazandre aritu zan atzo ere, ez dakit zer baki zer. Ez da inerreza, hor badago kutsu zea bat, konservadore bat edo, eta gero bitxia da, baina euskeraz esate baterako, batzutan atzizkia ere... Aktoresa. Bai, hori da, aktoresa, garai batian dantzari ere erabiltzen zan, eta hola, bai. Eta hoiekin jokatu nahi izan zan, bueno, femeninoak osatzeko. Zorionez, bide horrek ez zuen aurrera egin, eta tradizioko hitzak hor geratu dira, alarguntza eta holako... Baina ez dira berriak sortu. Eta nik uste, zorionez, ez direla sortu, ze, klaro, zu esaten balima ezu, medika, doktora, esateko, asmatzen balima dezu medikusa, zer gertatzen da, urrengoan mediku esaten desunean, gizonei buruz bakarrik ari zarela, ala zer. Nola ez dan erabiltzen medikusa, zorionez nire ustez. Medikuak esaten dugun bakoitzean, hor denak sartzen dira. Gero beste gauza bada, medikoa eta erizaina esan da, nik esaten bali maet... Zer datorkigun burura, ez da? Claro, esaten bali maizun mediko eta erizaina, itzuli izazu gaztelaniara, nola itzuliko zenuke? Mediko y enfermera. Claro. Hori jende gehienak ala egingo genuke, bi aldi pentsatu gabe. Eta guztiz, gainera, pentsa, zeak dira, aurre iritziak dira, ze gero jutentzea berdintzai txagorritxura, edo Donostiko erresidentzira, edo zein klinikatara, eta gero ikusten duzu, emakume medikuz beteta daudela, osasun etxeak. Aizu, ala eta guztiz ere, medikoa eta erizaina, el médico y la enfermera. Hori irudikatzen dugu, estereotipoak batzutan... Indartsuak diren. Bai, hizkuntzan gaineti daude. Horri, Linda Whitek deitzen dio genero kutsadura. Hitzen genero kutsadura, osea, kutsatuta daude. Eta euskera oso ondo ikusten da, genero gramatikalik ez dagoelako. Porque, claro, castellanos esaten bali maezu, el médico y la enfermera, hortxe dago, euskeraz ez dago. Eta, bueno, beste adibide batzuk jartzeko, oso esanguratsua da, atxua eta gureren hitzen artean dagoen aldea, ezta. Agure gehiago da, bueno, gizon zar maitagarria, baina atxua bezpretsu handiz esaten da batzutan. Lagun arteko hizkera batzutan esaten, maitasunez esaten da. Atxua eta etorri eta aztakizer, eta ez da esaten erroio txarrakin nola baita esateko. Baina normalean atxua bezpretsuzkoa da. Eta teorian parekoa dan hitza, gizonentzako parekoa dan hitza ez da hain
ez da inondik ere gaitzesgarria bestea bezala. Horregatik esaten nuen lehen, olakoetan ikusten da karga sexista, euskararena. Gero esate baterako ema erroa daukaten hitzak zer diren, emalegea eta olako gauzak, emalegea, gizalegea badakigu zer den, gizalegea, jokatzea ondo eta ez dakit, zintzo eta hau eta bestea. Baina emalegea esate baterako erabiltzen zen ja galduta dago, esango nuke hitz hau edo galtzear, erabiltzen zen hilekoa esateko, pentsa ze diferentzia, ez? Betikoan gaude, osea, gizonekin zerikusia dakaten hitzak kulturari edo dagozkio, eta emakumetasunarekin zerikusia dakatenak kulturarekin baino gehiago lotzen dira naturalezarekin, alegia, animaliatasunarekin, eta, bueno, olako gauza gertatzen da. Niri bururatu zait emeki. Bai, tipikoa. Suave, mea. Bai, suabea. Suabea, gara. Motela, bueno, gauza... Motela, esan nahi dut, poliki egiten dituzuna, emeki, izan liteke ona, baina kontua, esan nahi dut, ez dauka zertan txarra izan, suabe izatea eta gauza poliki egitea, oso ondo dator askotan, baina zergatik dago identifikatuta emeekin. Naturalizazioa. Bagaude, batzuk. Batere emeki egiten ez ditu, gauzak batere emeki egiten ez ditugunak, ez da? Hemen txakazu beste adibide gizon, biligea plaza gizon, plaza Andre, lege gizonek hitza dute, lege gizonek eta lege emakumeek ere, Orduan, olakoekin, kontu zibili behar da, ze konturatzen balimaz, ez dago maskulino generikorik euskeraz, baina sartzen ari gara. Orduan, hau konpontzea oso erresa da. Legelariek hitza dute jartzen dezu, eta hor jende guztia dago barruan. Konpontzen dezu dana. Hor ikusten dezute, gorriz zehatuta. Horren aurrean zer egin dezakegu ordea, Europako herritar gizajok. Oro harari balimazea, ez sartu gizajo, ze gizajo da hitz markatu bat, gizonei bakarrik dagokiena. Hor, hiritar gaxok jarrita konpontzen zan, edo koitaduak, edo ez dakinik. Hementxe. Ezin aipatu gabe goizaldean ikusteko aukera izan dugun lehoi hemen eiza estrategia adimentsua. Zerbaitegatik dira Sabanako errege. Toma. Bueno, ze gauza bitxia, ez da? Karo, beti esaten da lehoia dela Sabanako erregea. Baina, klaro, nola lehoi emei buruzari zan justu, oso bitxia geratzen da. Horregatik esaten da. Irene, iritsi zizkigu bi galdera. Bota. Bale, lehenengoa. Kaixo, zer iritsi duzue gai honetan administrazioak daukan erritmoari buruz? Erritmoari buruz? Administrazioak, nik ulertu dut, administrazioak eizkera zaintzeko orduan, zer ritmo daukan, nola ikusten du? Ja, ez dakit galdera horri erantzuteko adina informazio dudan. Ez dakit euskerazko testuei buruz ari den, edo gaztelaniazkoak ere kontuan hartuta. Ja, ez dakit. Ja. Nik gaztelaniazkoa egia esateko ez dut asko kontrolatzen, nik ez dut ikusten zera arazo handiri, baina seguruna ez daukat informazio nahikoa esateko justu administrazioan nola egiten ari diren gauzak, eta gainera administrazioan ze administrazio. Claro, udaletan nik nire inguruko udalena ikus dezaket, eta iruditzen zait lantzen dituztela olako gaiak, eta saiatzen direla zaintzen besteak bezain beste.
eta emakunde eta, bueno, saiatu da lantzen, eta baliabideak eta jarri ditu eskura beste erakunde batzutan eta gauzak erresago egiteko, eta Nafarroako eta iparraldeko egoera, ezin dute zer aipatu ez baitakit, ez daukat, are informazio gutxiago daukat. Esan detena baino gehiago esatia ausarkeria izango litzateke nire aldetik, ez baitakat informazionekoa. Bale, eta beste galdera ingo dizut? Bai. Bai, kaixo, lehen esan duzue hizkuntza eta ideologiak erlazioa zeukala. Hizkuntza aldatu behar da ideologia aldatzeko edo aldrebes da? Hizkuntza ideologiaren erreminta da? Erreminta feminista izan daiteke? Bai, noski. Bilak dira tresna feministak, bai ideologia eta bai hizkera. Baina, eta badaukate eragina errealitatean, baina ez dira dena, esan nahi dut, hizkera aldatuta ezin da errealitatea aldatu. Lagundu dezake, baina erabat ez. Esan nahi dut, mundu materiala existitzen da, Eta orduan, zapaldua dagoen bati izena aldatuta bakarrik eta lehen deitzen balimagin nion, ez dut adibiderik jarriko, baina hitz itxusi batekin, hau oain hitz ponposo bat jarrita, ez da ezer konpontzen, zapaldua balima dago eta bere egoera penagarria balima da, izen ponposo polit bat jarrita ez da konpontzen. Egoera materiala aldatzen ez balima da. Orduan, nik uste dut hizkera zaindu behar dela, hizkerak badula eragintxo bat zean errealidadean, ideologiarekin oso lotua dagola, interakzioan dagola, eta ideologia aldatzen balima da, errealidadea ere aldatzen laguntzen du, baina errealitate materiala oso egoskorra da, Hitz politak erabiltzeak ez du politago egiten egoera larri bat, laborala edo egoera prekario bat, edo esan nahi dut, ejemplo bat jartzeatikan, ez dakit, prekario bizi dana paperik ez daukalako eta etorri delako, ez dakit nondik ona lan egitera, aldatuko diogu izena eta prekario deitu beharrean igual jarriko diogu beste izen bat, baina bere egoera txarra balima da, txarra izango da igual. Orduan, nik hizkuntzarekin lan egiten dut eta saiatzen naiz ahalik eta txukunena egiten, baina errealitate materiala kontuan hartu behar da, esan edet. Hemen dena dago lotua, elkarren arteko eragina badaude, noski, eta errealitate materiala aldatuko da seguruna hizkera ere, baina ez da makilatxo magiko bat. Ez. Bale, oraingoz, ez daukagu beste galderarik, baina, telefonoa gogoratuko dizuet, horria topatzen badut, bai. Hementxe duzue, 600-777-152, bai? Ekarpenik egin nahi izanez gero, edo galderaren bat, idatzi horra, WhatsAppez edo Telegramez, eta galderanik botako dioti deneri. Ados? Bai. Animatu. Bai, egin galderak. Orduan ikusi dugu, ez? Zer da, esan, alaitz, barkatu. Esan behar nizun, hizkuntzak azkenean bizirik daudela hiztunen ahoan, edo idazluman, edo teklatuan, komunikazio hortan. Eta orduan hiztunen diskurtsoetan nola eragitzen da sexismoa? Hau da, hizkuntza bizi horretan sexismoa, lehen aipatu dituzu adibide pila bat, baina maila, hor ikusten ari naizen,
hildo hortan ari nintzen galdera planteatzen. Mhm. Bai, Bai, nola eraitzen da sexismori gure diskurtsoetan. bai, baina arte ikusi dugu pixka bat fabrikatik etorri zaiguna, ez? Hizkuntzak berak egin diguna, edo hizkuntzan sartzen diren interferentziak zer ematen diguten hori ikusi dugu, ez? Baina gero, klaro, zure diskursoa nola antolatzen desun, horren arabera ere, karga handiagoa izango da, edo ez. Esate baterako hemen, nik zerrendatuta dazkat, bueno, a ber, beste hainbatek ni baino lehenago egin dute, noski. Ze fenomeno edo agertzen diren testuetan, hori, sexismo agerian uzten dutenak, ez? Hor, lehenengoa esate baterako, ikuspegi androzentrikoa edo deitu diot, esate baterako, idaztea edo hitzitia gizonak, gizonezkoak, izango balira bezala gauza guztien neurria edo gauza guztien erdigunea edo ardatza edo. Eta uste baino gehiagotan gertatzen da. Ejemploak ikusiko ditugu. Beste bat tratu asimetrikoa da. Tratu asimetrikoa oso normala da, eta ez gara konturatzen. Esate baterako hori begibistan egoten da, esate baterako prensan, berrian, oain ja hau kontrolatuta dakagu, baina garai batean nahiko tipikoa zen, gizonak aipatzen genitunean, izena abizenak aipatzen genitun lehenengo, eta gero abizena, hortik aurrera abizena. Ez dakit, imaginatu, Juan Jose Ibarretxe, eta gero hortik aurrea, Ibarretxe. Emakumezko politikari bat aipatzen genunean, Begoña Lasagabaster eman dezagun, lehenengoan izena abizenak, normala den bezala, konbentzioa den bezala, eta gero hortik aurrera, ez genuen izenak entzen. Ez genuen Lasagabaster jartzen genuen berriro. Begoña Lasagabaster, ematen zuen emakumeari, kosta iten zitzaigula, ponte izenak kentzea, eta abizena bakarrik agertzea. Adibide batzuk ikusiko ditugu, igual, a ber, beida. Androzentrismoa esan dugu, ez? Hori, gizona ikustea, munduaren ardatza balitz bezala. Hemen daukazute adibide bat, ez? Hau, a ber, berriako kasetariarena kasetariaren esku etzegoen, elkarrizketatuak hola esan zion, gorputzaren beharrak bakarrik kontuan hartuz, gizona ez daiteke izan zoriontsu. Eta, klaro, zuk hori ikusten duzu, eta esatezu, bueno, hau esan duenak gizona erabili du, baina gizon emakumeak esan nahiko zuen, gizakia, alegia, osea, pentsatzen duzu, bueno, jartzen duzu borondate hona zure aldetik, eta esatezu, pixka bat antigualekoa izango da, eta oraindikan gizona erabiltzen du gizakia erabiltzeko, baina, bueno, denok eukiko gaitu kontuan, ez da, hori pentsatzen duzu. Ze jendea normalean, saiatzen da ondo pentsatzen, eta ez gaizki pentsatzen. Baina, gero, bukaeran, elkarrizketaren bukaeran, zeon, gaztean hitzek ez dute sinisten esaten zion kazetariak, hain zuzen, apaiza zan, elkarrizketatua, eta erazten zuen. Abertzaleek badute helburu bat. Horrek salbatzen ditu, baina bestek zer dute helburua. Asteburu guztiz beste neska bat atzematea. Orduan, klaro, ja konturatzen zea, gizon esaten zunean, benetan gizonei buruz ari zala. Zu pentsatzen zenun, bueno, hau esateko eran antigualeko xamarra da, baina, bueno, denokin eriko da pentsatzen. Baina gero hau irakurtzen dezu eta esatezu, pues igual ez, Igual ez. Ze gizon honen kaskoan etzan sartzen neskakin egotea, osea, neska batekin egotea zan gizon bat.
Hementxe beste adibide bat, hor dakazute azpimarratuta. Begiak gizaseme guztientzat dira garrantzitsuak. Joño, ziurtatu dezakegu, alaitz, emakumeentzat ere nahiko garrantzitsuak direla begiak. Bai. Alegia, batzutan sartzen gea beharri gabe alako blokatzetan, zertako? Osea, begiak gizaki guztientzat, eta gaina, bida, gauza bat esango izet, begiak guztientzat dira garrantzitsuak. Guztiz normala da, hori, euskeraz. Hemen dakazute beste adibide bat oso kuriosoa, Korsikari buruzko reportaje bat zan, eta esaten zuen, ilustrazioaren printzipioetan inarritutako lehen errepublika demokratikoa izan zen, Korsika. Eta gero esaten zuen, ez dut ondo ikusten, eta hori boto eskubidea eman zion baita emakumei ere. Claro, esateko modua, esaten zenun, joño, eta izan 1700 da ez dakiz zenbagarren urteari buruz, eta esatezu, Korsikan, ze aurreratuak, osea, emakumei botoa eman zieten hain goiz. Eta, bueno, behidatzen hasi, eta konprobatzen hasi, eta orduan, kontua zan, emakumei ez, emakume alargun eta eskongabei. Orduan, esan nahi dut, gau, diskursoan, bueno, kasu hontan zan, edukialdetik etzegolako gauza bat ondo esana. Baina, klaro, eske esana genuen Republika Demokratikoa zala. Hitzak nola erabiltzen ditugu, beti esaten da, demokrazia Grezian asmatu zala. Baina Greziako gizartea etzan bat ere gizarte demokratikoa. Esklaboak zeuden, emakumeak, hutsaren hurrengua zan, emakumea Grezian. Orduan, batzutan hitzak jasotzen ditugu kasi inertziaz, hau ez da euskararen kontua bakarrik, hau zabalagoa da guztiz, inertziaz, eta orduan, zehatzago izateko matizazio eta nabardura batzuk esartu beharko genituzke. Guk hemen esate baterako lehen errepublika demokratikoa etzan ez jarri genuen, esan ez dezela, bueno, garai hartan izan ziteken demokratikoena edo lako zehozeat, baina ez esan demokratikoa ez baitzan nola, osea, azteko sufragioa etzan universala, orduan demokrazia, bueno, hango erara, garai hartako erara, bale, baina indezagun nabardura hori, jakiteko zertaz ari garen, zehatz. Hemen beste adibide bat, ez? Hor markatua dakazu, azpimarratua. Denboraldia bukatu bezain azkar, bere jokoaren berri eman digute Metro Goldwyn Mayerreko mutilek. Osea, haintzan mega enpresa horri buruz. Eta, mutilek, egongo zan neskaren bat. Igual ez? Ez dakit. Zaila egiten zait pentsatzea danak gizonak zirela. Oso, ez dakit. Hemen, kasu hau bitxia da. Hau antzar egunari buruzko notizia bazan. Eta badakizute lekeition nola egiten duten festetan, bueno, COVID-ak usten dunean, klaro, antzar jokoa edo ditzen dana, eta justu zuk irakurtzen bali mazenun garai hartan, hau, reportaje hau, etzenun ikusten inolako karga sexistarik inondik. Baina, klaro, eske batzutan isiltzen dana importanteagoa da esaten dana baino. Hau lagun eta lankide batek eman zian adibide hau, eta pasatu zian adibide hau, eta ohartxo hau jarri zian. Azaltzen diren irudietan, 2 lagun eta 2 gizonak. Testuan izenaz aipatzen den bakarra gizon bada. Gizonei gizon deitzen zaie, baina emakumei neska. Urtetik urtera, gero eta neska gehiagok parte hartzen dutela dio, baina ez du esaten, aurten
andre batek, emakume batek irabazi duela lehenengo aldiz. Karo, esan nahi dut, diskursoaren sexismoa batzutan ikusezina da. Hain gaude ohituta emakumeak ez agerraraztera, eta horregatik lehen neukan zerrenda horretan jartzen zuen androzentrismoa, tratu asimetrikoa, eta beste ezaugarri bat zen ikusezintasuna. Diskursoen sexismoaren zera beste ezaugarri bada emakumeak ez direla agertzen. Ez dira agertzen, ez da irabazten dutenean ere. Ze esango lukete ja, baina ez balima dago zer esan, ja, baina kasu hontan urte hartan lehenengo aldiz emakume batek irabazi omen zuen. Eta atala guztiz ez zen agertzen, datu hori. Hemen txedakazute beste adibide bat. Hor, azpitituluan, bukaeran aldean esaten du. Hildakoen artean emakumezkoak eta haurrak daude. Hori galdetu behar nizun lehen, hori askotan ikusten dugu, askotan patera bat edo zoritxarrez ondoratzen denean da hor, olakoetan, esaten dute askotan teleberrin bertan, bai, 10 lagun hil dira, horien artean 2 emakume eta 2 haur. Bai. Horri buruz, niretzako emakumeak, gizonak eta emakumeak bereiztea olakoetan hondamendiak, desastreak, gerrak, niri ez zait batere gustatzen. Iruditzen zait bereizkeria bat, gainera gizonentzat ere nahiko, ez dakit, injustua iruditzen zaidana, ze pasatzen da. Emakume bat hiltzen balima da, gehiago hunkitzen gara gizon bat hiltzen balima da baino? Ez dakit, aurrena ulertzen dut. Paternalismo punto bat dago behar bada. Bai, aurrena ulertzekoa da, aurrak gerra erdian edo Mediterraneo erdian itsasoa gurutzatu nahian, hori, deno gara gizaki eta denon bizitzak balio du, ezta, baina umena, aparte aipatzea ulertzen dut. Aurrak ere bazeuden, esatia, baina emakumeak ere bazeuden, klaro, bai, bueno, eta gizonak, eta gizon emakume hoien guztien patua da karagarria, ezta. Nik uste torlakorik ez dela egin behar. Esango nuke gutxi egiten dala euskeraz, Igual gaztelaniaz oraindik zabalduago dago, baina euskal komunikabidetan uste hau ja, bueno, ia superatuta dagola, gainditua dagola. Bueno, ikusten duzu, adibide guztiak benetakoak dira, noski, denak berriakoak, zenik nire etxekoekin badut nahikoa, itxuski emango luke beste inorena ekartzeak, eta, bueno, gainera lehen esan detena, batzuk publikatu indira eta beste batzuk ez harrapatu direlako lehenago, baina, bueno, balio izan digute, gogoeta egiteko, ez da. Beste tratu asimetrikoa aipatu dut lehen, eta esan dizuet, tipikoa izaten da, emakumeak izena bizenekin, eta gero hortik aurrera izenakin bakarrik aipatzea. Hola, gure lehengusu txikila izango balitz bezala. Hau, garai batean berrian desientetan gertatzen zen bersolaritzan esate baterako. Gertatzen zen, Andoni Egainak eta Maialen Lujanbiok berso saioa balima sakaten, gero kronikan agertzen zen. Andoni Egainak ez dakiz zer, eta gero Egainak, eta gero Maialen Lujanbiorekin berriz, Maialen Lujanbiok hau eta bestea, eta gero Maialenek. Ja, ez dugu egiten, ikasi dugu hori ez dugula egin behar. Eta jende guztia berdin tratatu behar dugula, gizon naiz emakume izan, dena berdin. Eta beti egin behar dela lehenengo izena abizenak, eta gero abizena eta kitxo. Baina bereiztu gabe.
Irene, galdera bat daukagu. Bota. Bueno, gehiago, sartzen ari dira. A ber, zergatik generoa ez duten hitzak izen propio bihurtzen ditugunean markatzen dira? Adibidez, arkaitz hitzak ez dauka generorik, baina bakarrik gizonak deitzen dira arkaitz. Ja, bai. Bai, bueno, hor fenomeno batzuk gertatzen dira, dena dela, bueno, hor gauza bada, jendeak ze joera daukan, eta gero beste bat da, izendagietan eta nola agertzen dan. Esan nahi dut, persona izenetan, asko eta asko azkeneko urtetan, zabaldu dira tradiziorik gabeak ziren, eta orduan, hor joera batzuk sortu dira. Gehienetan norbaiti bururatzen zaionean ume bati arkaitz deitzea, gertatu da orain arte ume hori mutila zala. Oain, beste kontu bada, zuk eman dezagun neska bati arkaitz jarri nahi bali madiozu, eta ez ustea. Hori ja beste kontu bada. Normalean, tradiziotik datozkigun izenak, egia da, gizon izenak zirela gehienak edo emakume izenak. Eta badaudela batzuk balio izan dutena bietarako, esate baterako Rosario. Rosario tradizioan emakumeak daude, Rosario izenekoak, eta beste batzuk gizonak dira. Euskal Herrian ere, bai. Gizona entzuna benuen. Bai. Eta orduan, gauza bera gertatu da, beste izen batzukin. Bururatzen zait esate baterako Amaiur. Amaiur badaude mutilak eta badaude neskak. Egia da beste izen batzuk espezializatu indira, aipatu, entzuleak aipatu duen arkaitz hori, ez? Nik ez dut ezautzen neska arkaitz izenekorik, baina ez dakit inor saiatu dan izen hori jartzen neska bati, ez dakit. Nere ustez, tradiziorik gabeak balima dira, hizkuntzaldetik ez dago inolako arazorik neska izena dela edo mutil izena dela, ze euskeraz morfologikoki bukaerak ez dira genero markak. Naiz eta azkeneko urtetan zabaldu dan pixka bat joera hori, ez? Oian mutilana eta neskak oiana, baina euskerak ez du hortara behartzen, Hori nire ustez euskal jendeak esan behar du. Eta modua eduki behar du, egoa jarri nahi bali madio mutil bati zergatik ez. Atxerekin, Nahi. Esan nahi. Zergatik ez, hizkuntza aldetik nik ez dut ikusten inolako arazorik hori ez egiteko. Tradizioan egoa ez da ez neskana, ez mutilana izan. Norbaitek ume bati jarri nahi bali madio egoa, zergatik ez, naiz eta bukaera auki. Orain euskaltzaindiak, intzun duela pare bat urte edo erregulatu, neko zorrotz, neskenak ezin dira maitute zeta, eta holako arau edo zea batzuk, baina uste dut horiak kendu dutela, orain da neskentzako izenak, mutilentzako izenak, eta neutroak edo zeintzako izenak. Bai, hori da, epizenoak edo ditzen direnak. A ber, Mikel, gizon izena da. Oain arte bintzat ala izan da. Eta orduan, edo ez dakiz izango izunik, Isabel. Hori emakume izena da. Eta alaxi agertuko da izendegian, baina beste magina bat izen, batez ere azkeneko urtetan, erabiltzen hasi direnak, ez horiek tradiziokoak, ez dakit noiztik erabiltzen direna, baizik eta oain ikusten, Amaiur, esan dut lehen, edo olakoak, ez? Edo horiek zergatik ezin, Amaiur zergatik ez neska, edo zergatik ez mutila. Hain zuzen, olakoetan nik uste dut euskaltzaindiak oso erabaki ona hartu du, eta esan du, horiek izen epizenoak dira, alegia, erabiltzen dira gizona izendatzeko eta emakumea
emakume izenak ere badira, eta gero ja norberak ikusiko du. Beste hizkuntza batzutan ere badaude izen epizenoak, ez da fenomenoa arraroa. Rosario lehen aipatu dutena, bueno, nik buruan neukan euskaldun jendea, baina, bueno, gaztelaniaz ere gauza bera gertatzen da. Badaude izen batzuk bietarako balio dutenak, eta ez da ezer gertatzen. Eta hizkuntzari bidatzen baldin badiogu, izen berri hoiek, nik esaten baldin badet lur, imaginatu, ume batik jarri nahi diozu lur, eta zergatik, ze izan behar du, neska, mutila? Izen hori ez dago markatua. Euskaldunen usadioan, nidak idala. Oain arte. Vale, eta bueno, ja maitzen joango gara, nik komentatu nahi nizun, bueno, Itxaron, beste zerbait gaineratu nahi duzu edo... Bueno, a ber, jarraituzuk. Askoz ere adibide gehiago nitxun, beida, hemen, maiskulas ikusten dezute, Barbara Walters kazetariak Hilary eginiko elkarrizketa. Osea, Hillary Clintoni buruz, Hillary. Osea, gure etxeko sukaldean egongo balitz bezala. Adibide pila bat daukat, eta hauek antzekoak dira. Eta gero, bai, diskursoaren sexismoa asko ikusten da baita adjetiboetan. Baita adjetiboetan ere. Zorionez, kazetaritzan adjetibo gutxi erabiltzen da, baina hor ikusten da diskursoen sexismoa askotan adjetiboetan egoten da. Hemen daukagu adibide bat, Àngels Barceló, kazetari bada, eta behin jarri genuen politika saritzen den beltzarana. Àngels Barceló aipatzeko, claro. Ezin dut imaginatu, gizon bat izan balitz hori idaztea inork. Ez dut uste egingo zunik. Emakumeok joera handi xamarra daukagu alako adjetiboak atzetik ere eramateko. Gure ezaugarri fisikoei dagozkienak. Bueno. Eta ez dut aipatu gabe utzi nahi, familiak nola aipatzen diren. Familiak askotan aipatzen dira zera, lehenengo gizona, pater familias, gero emakumea, eta gizona aipatzen da, gizona abizenekin, gero emaztea aipatzen da, eta askotan izena bakarrik, Felisa, Juanita, Kitxo, abizenik ez baleuka bezala, eta hori baita ego Euskal Herrian, eta hemen ja gizonaren abizena hartzeko ohitura aspaldi gainditu zen, eta gero umeak. Eta hor badago jerarkia simboliko bat, ezta? Eta hori gure diskurso antolatzeko modua da. Bueno, indezakezu beste hola batzutan, beste batzutan emaztea eta gero senarra jarri, aldatzeagatik, baina beti, hierarkia markatua dago, konbentzioak eramaten zaitu hortara, ezta? Eta hori batzutan emaztea ez da izena bizen duna ere. Hemen txedak azotea adibide bat, esate baterako Luis Miguel Martínezek eta bere emazteak ez dakin nun daukaten saltokia auta bestea. Bere emaztea, emakumea, izaki erlatiboaren tankeran agertzen da, ez da hor, benetan persona da gizona, eta horregatik aipatua dago izena bizenekin, eta bestea da, gizaki erlatibo bat esan behar nun, baina igual izaki, gabe, izaki erlatibo bat besterik ez da, ez? Eta, bueno, hori uste baino gehiagotan egiten dugu. Bueno, adibide pila bat ekarri dut, baina, bueno, ikusten dut, denbora aurrea doala, ez dakit... Bai, bueno, nik amaitzeko ordua iritsi da.
Baina nik aipatu nahi nizun, bueno, ez dakit zerbait duzun esateko edo ez, atzo ikusi nun hiztegi feminista edo, bueno, feminismoari eta berdintasunari buruzko hiztegia egin dutela hainbaten artean, Nik ere bat eta, bueno, atzo argitaratu edo aurkeztu zuten. Bai. Ez dakit horri buruzko... Bai, bueno, nik ere, bueno, aholkulari moduan edo parte hartzeko suertea izan dut, eta, bueno, nik uste oso ondo. A ber, euskarak behar ditu arlo guztietako zerak hiztegiak, eta baita noski feminismoari buruzko bat. Egia esateko gaur egun nik uste asko hitz egiten dela eta asko idazten dela feminismoaz euskaraz, eta oso ondo datoz, tresna guztiak. Askotan, bueno, nahi baino burua uste gehiago izaten ditugu, ez dakizu nola esan behar dezun alako gauza, eta indarra handia galtzen dugu bakoitzak pentsatuta, hau nola jarriko dut, eta nola ez dut jarriko. Pentsatu beharrean, zer esan nahi dugun, pentsatu behar izaten dugu nola esango dugun. Eta orduan, nik uste tresna, hiztegia tresna alderretatik garrantzitsua izango dela, horretaz pentsatzen eta idazten ari da jendearentzat, gauza batzuk konsultatu eta bai da, hau da proposamena, ondo iruditzen zait, ondo ulertzen da, beraz, holaxe jarriko dut, eta hartara, terminoak ere normalizatzen dira. Hori da modua. Eta, bueno, bai, bazan garaia holako gauza bat izateko, esan nahi da. Bai, nik gaur jaso dut, eta, bai, gero nik erabiliko dut. Bai, eta zu bezala jende askok. Bai. A ber, euskeraz feminismoa aspalditek egiten da, aspalditik, ez da oaingo gauza. 80ko hamarkadan mugimendu feminista hemen indarra hartzen hasi izan, gaztelaniaz aritzen zen, baina baita euskeraz ere. Eta bueno, poliki hor tradizio bat sortzen da, eta gaur egun, bueno, emaitza hori iritsi da, ongi etorri. Ongi etorri, ondo etorriko zaigu denoi. Bai, zalantzarik gabe. Bueno, iritsi da iritsi gara amaierara. Eta, bueno, eskerrik asko, Irene, zuri. Asko ikasi dugu zurekin, nik bintzat bai. Eta, bueno, aurrengo batean ere elkarrekin egoteko aukera dugun, eta beste itzalditxo bat zer prestatzen dugun. Beste gai batekin, baina, bueno, hildontan. Bai, eta aurrez aurre, egiteko aukera daukagun. Eta, bueno, jendiarekin egon, eta zuzenean, eta beti, galderak egiteko, edo beste dozer gauza egiteko, aberesgarriagoa da. Hola, hotz, xamarra da, espero dut, alata guztiz ere, ostasunaren gainetik, iritsiko sala gure, ez dakit, gure epela. Esango digute. Bai. Gero ere, eskerrak eman nahi dizkiet, Ainitzeri eta Seilari egin duten lan bikainarengatik, eta jakina eskerrik asko zuei, pantailaren bestaldean horregoteagatik, eta, bueno, oso gustura egon gara, eta agur. Hurrengo arte, mila esker denei.